Ez zaitez bainatu digestioa egiten ari zaren bitartean. Gomendagarriena digestioa ondo egiteko 2 ordu zain egotea da. Ez gara uretara bat-batean sartu behar. Eta sartzen bagara eta ezoiko sintomaren bat nabaritzen badugu, uretatik irten eta soroslei abisatu behar diegu. Hoberena uretan sartu aurretik digestioa egitea da. Baina bero handia badaukagu eta uretan freskatzea nahi badugu, ez gara uretan zakarki sartu behar, baizik eta eskumuturrak garondoa eta sabela pizkanaka freskatzen joanez baino. Dena den, bainatzen bagara eta sintoma arraroren bat sumatzen badugu, gomendagarriena berehala uretatik ateratzea eta soroslengana joan eta gertatzen zaizuna saltzea da.